bere biziko espioia. Goizeko 3:00, Benu tenplua. Imagina nezakeena baino ere ederragoa da. Elio jauna! Elio jauna! Momiak eta kakalardoak. Goizeko 9:13 gutxi, Beverly Hillseko institutua. Pinguinoak salbatzea, inoizko lanik latzena izan da. Itxura dotoreko hegazti horiek baldarrutxatira izan ere. Bai, eskerrak Artikoko dendagune txikiura aurkitu dugun itzuleran bestela egitekoa bera ere utxean geratuko zitzaigun. Bai, horixe, bitxi dendatxo hartan erositako eraztunak denei erakusteko irrikatzen dago. Ara. Clover? Zer? Gaztetxo eskuzabal sariketa galdu dugu. Baina karitate dantzaldirako garaiz iritsi gara. Zuek ere gauza bera pentsatzen, neskak? Eskolako ospetsuen aukeratzeko beste lehiaketa batean parte hartzea? Ez! Eraztun berria erakusteko aukera aparta daukadala. Superafainki dendara noa oraintxe. Ze kolorek nabarmentuko du ondoen eraztun hau? Gauza batzuk ez dira sekula aldatzen. Entzun ikasleok, aurtengo gaztetxo eskuzabal saria, Mandirentzara. Mandi gaztetxo eskuzabalena? Asteburu bat eman kanpoan eta mundua zeharo erotu da. Zu zara ero bakarra hemen. Nik aize irabaziko nuela sinetxi nahi ez izateagatik. Kontua da, neu naizela institutuko eskuzabalena. Noski nire amarkilateko errubia emango dudala agintzeak ere lagundu dit apurtxo bat. Argi iturria ere jarri diozu? Distiratxua ez da? Zure eraztun purtzil hori beste nonbait erakutsi beharko duzu, Clover. Baita zera ere. Bostaxola niri lehiaketa penagarri hori. Eta zure eraztuna berdin. Hene, eraztuna zuten jarri zaizu. Inbidia zamorratzen zaude akaso? Dantzaldira arte, galtzaileok. Kendu! Aizu! Nik hartuko dut. Ez, neuk hartuko dut. Izan ere, neu naiz gure institutuko eskuzabalena. Eskuzabaltasunaren kontu hau ez da sekulakoan bukatuko. Begira, Mandiren eraztuna da. Aizue, txabola hori ez altzegoen zelaiaren bestaldean duela 5 minutu. Clover, zertan ari zara? Tira, probatzeagatik ez da ezer gertatuko. Aizue! Lentxeago, arterazi behar zenigun, Ales! Primeran, egokian jauzi zarete andereñoak, ulertzen? Jauzi. Bai, tamalez ulertu dugu, Jerry. Kontxo, film hau ikusi gabe neukan. Tira, ikusi duzu ba. Egundoko suspensea. Zinera etortzekotan, krispetak eta burkoak ekarriko genituen. Eta film hobeak. Hau ez da filma, neskak. Irudiok Benu tenplukoak dira, momien hilobikoak, eta irakasle hori benetan desagertu da, ala dio bere laguntzaile Ian Flemishek, basamortuan zebilen madarikazio bati buruz marmarka. Benetako madarikazioa? Badaukagu horren aurkako lantresnarik, Jerry? Ez larritu, Ales, madarikaziorik ez dago. Gu espioiak gara, egiteekin aritzen gara, ez gabiltza Santa Clausen bila. Bai, noski. Santa Claus desagertu da? Txantxetanen bilen. Ondo asko dakit Santa Claus seguru dagoela Europa iparraldean bere egurrezko etxolan. Eta behin hori argitu ondoren, zatozte mesedez zuelan tresnak hartzera. Honako hauek eramango dituzue. Laser Espainietakoak, haize zirimola laka potoan, eta tresna berri bat, turbopala 2.0. Eta zera, liburu hau antzinako Egiptoko misterioz.
Oh, ze zarra eta lakarra. Unibertsitatean erabili nuen. Hori bai txiste ona, Jerry. Etzen txistean. Hene, barkatu. Goizeko 10:04, Oxfordeko Unibertsitatean. Reaktore subatomikoko aire presioak ez aldizue burrumba sortu belarrietan. Bide batez entzun, Clover, obeduzu mandiri deitu erastunarena esateko. Arrazoi duzu, Sam, baina zuzen jokatzea zeharo amorragarria da batzuetan. Kaixo, Mandi, Clover naiz. Gauza bat esateko deitu dizut. Clover! Ez dakit zergatik deitu didazun, baina mesedez, utzi libre nire telefonoa. Krisialdi betean nako, erastuna galdu dut! Oh, Itzel, orain nola egin behar diot oiu Mandiri? Gero egingo diozu, orain guazen. Hau lekulazgarria. Bai, norrote dekoratzailea, Dracula? Arratsaldeon handeriñok. Barka izutu bazaituztet. Maukatako bat galdu zait. Hemen egon behar du nonbait. Agian badugu laguntzerik. Bupeko espioiak gara, ni Sam naiz eta hauek Clover eta Lesta zuian, ez da? Ongi etorri Oxfordera. Jerrik esan dit, zuek lagunduko didazuela ISISen bigarren kakalardoa aurkitzen. Isisen bigarren kakalardoa, irakaslea aurkitu nahi zenuela uste genuen. Bai, horixe. Baina zoritxarrez hori guztiz ezinezkoa izango da. Amonraren madarikazioa jauzi baitzen haren gainera. Amonraren madarikazioa? Azalduko diguzu zehatz mehatz nola desagertu zen? Ara, ez dakit ziur. Neure ondoan zegoen eta bapatean ez zegoen. Ikusten? Madarikazioa egia da. Bai, egiazko iruzurra. Ongi erakutsi non ikusi zenuen azkeneko aldiz eta handik hasiko gara. Jakina, zuen baimenaz basamortura bidaiatzeko prestatzera noa, eta harren ez ukitu gela honetako ezer. Gauza hauetako batzuk madarikatuta daude. Nora joan da? Ez alda maitagarria, hain isila eta misteriotsua. Pertsona ikasi batek nola sinetxe lezake madarikazioetan? Bai, armairu zarrau irekitzeagatik ez beharren bat gertatuko delakoan, ala. Trapuzar beltz batzuk, baina ez daude. Clover, hori ez da armairua. Eta hoiek ez dira trapua. Eguerdiko 12:10 gutxi, Egiptoko basamortua. Sentitzen dut saguzarrena, Clover, baina madarikazioak serioago hartzen ikasiko zenuen agian. Bai, madarikatuta nago, nola ez? Eta zenbat iraun ohi duten madarikazioek ian? Madarikazioaren arabera, batzuk egun bat soilik, beste batzuk betiko. Kakalardoa zergatik dago madarikatuta. Gaizkileen eskuetan ez jausteko. Ara, kakalardo biak ISISen tenpluan beren lekuan jartzen dituenak, beti-betiko bizitza eta ahalmena lortuko ditu. Hala, hortaz bigarren kakalardoak ez du esku okerretan erori behar inolaz ere. Bai, betiko bizitza eta almena, noski. Hortako. Lotu segurtasun uala, bidatik irteteragoaz. Hemen ezkutatu zen irakaslea. Sami, baduzu azalpenen bat, ez da? Jerriren liburuan dio, hilobi hauetako asko trampa ezkutuz beteta daudela. Ia, baina hemen ez dute zer ikuste. Ez dauka zentzurik. Non baitekon behar du aztarnaren bat edo zerbait. Ez gara leku egokian begiratzen ari. Oh, Clover! Bikain, Clover, lehen aztarna aurkitu duzu. Eta hau, bigarrena izan liteke. Maukatako bat Oxfordeko zigiluarekin, ianena izango da. Ez ba, inoizena izegon tunel honetan. Elliot maisuarena orduan, ona bera erori zen agian. Eta horrela desagertu zen beraz? Horra azalpena. Banekien etzeukala zer ikusirik madarikazioekin. Aizu, Clover, eta azalduko diguzu zergatik igitzen den lurra zure oinen azpian? Erraza, suge abia baten gainean nago. Haien ez sugea! Baliteke madarikazioekin zer ikusia izatea!
Arratsaldeko 1:10, ilargiaren tenplua. Talismanean dioenez, hemen dago bigarren kakalardoa, ilargiaren tenpluko hondakinetan. Bazeukan apur bat zehatzagoa izaterik horrek ere, oso luze joko digu hau dena zulatzeak. Turbopala bizerorekin nez. Clover, ziur badakizula hori erabiltzen? Zer jakin behar da? Pala bata eta sakagailua dauka? Ezin diote utzi! Zakarralakoa! Agur turbopala bizero. 3-0 hobea izango da agian. Zer egin behar dugu orain? Behar bada arrizko kutxa horretako idazkiak lagunduko digu. Irakasleak galdu zen hilobiko kutsaren berdina da. Ara! Bigarren kakalardoa! Urkila mundiala? Ez da lan eskak? Madarikazioa! Clover! Tunel honek aran osoa zeharkatzen du, antza. Alice eta Ian ez daude. Orain irakasleaz gain, haiek biak aurkitu behar. Ez alda bitxia Elliot irakaslea hilobian desagertu izatea eta Ian ez. Eta maukatakoa aurkitzean esan duetzela ino izan egon, baina zergatik gezurretan. Ez dakit, baina Jerryri deituko diot Ian misteriotsuaz informazioa eskatzeko. Kaixo, Jerry bupeko egoitzan. Tearen ordua da, beraz utzi mezua. Agur. Ingelesak xelebreak dira horratik? Jerry, Iani buruzko informazioa nahi dugu. Beste burutapenik? Tunela norantz doan begiratuko dugu? Bai. Nahiago nuke dendaguneren bila astea, baina tira. Kakazarra! Modako botak ez dira basamorturako. Ekon, zaude. Gure madarikazio misteriotsuak koipe beharra du, antza? Zer da traste hori? Ez dakit. Enez, izari janari bihurtzear nago! Ezin diogu ies egin salta barrura! Zer? Guazen? Kale edo bale! Norbait oso lanpetuta ibili da zaharkinak lapurtzen. Ze moduz doa lana, neskak? Itzel, baina Ales eta Ian galdu ditugu eta nin madarikatutanako ofizialki. Arranopola. Ongi, Ianen txostena aurrean dauka, tikus dezagun. Ez dator gauza handirik. Izugarri handinaia da, eta Elliot irakaslea ordezteko zerrendan dago. Irakaslea ordezteko zerrendan beraz? Mil esker, Jerry. Clover, zuere gauza bera pentsatzen? Bai, traste honetatik irten ezean, ezetasunak lasterile guztiak izkurtuko digu. Ez, Ianek irakaslea baitu duaren lana lortzeko. Orain garbi dago guztia. Ederki, Sam, baina orduan erantzun honi. Ianek zergatik lotu du bere burua? Ian, Ales? Ez dut ulertzen. Hortaz irakaslea Ianek baitu ez badu, nork orduan? Ea asmatzen duzuen andereñok. Elliot maitxua? Arratsaldeko 2:13, area harrobia. Hobeduzu zure asmotxoroa, aztu jauna. Bide batez, zein da zure asmotxoroa? Behin bi kakalardo hauek Isisen tenpluko 3. batu ondoren, betiko bizitza eta almena eskuratuko ditut.
Beste galderarik, tuntuna? Primeran, beste bilau bat handinaikeriekin. Lanaren gaitzak dira nonbait. Orain agur esan behar dizuet, baina ez kezkatu. Egunen batean arkeologoren batek aurkituko zaituzte. Barkazutaz susmatu izana, Ian. Lasai, ongi da. Utzi kontu horiek, Sam, eta esan plan bat duzula, mesedez. Pentsatzen nabil. Mugitu eskua, Clover. Mandiren harri horren dirdirak aurpegia urtuko dit. Hori da, Ales. Hori da plana? Nire aurpegia urtzea? Ez, atera laser Espainetakoa eta zuzendu area datorren zulorantz. Ongi. Bai! Ez aldu aski bero egiten jada. Pikin bat geixiago. Aha! Lortu dugu. Orain Isisen tenplura irakasleak geldiaraztera. Entzun, ibilgailuan oinez baino erosoago. Ongi, nola jartzen da martxan metalezko mamorro erraldo jau? Begira, haraneko ondakin guztien zerrenda dago kuadrantean. Aupa, beraz, Isisen tenplua aukeratu eta pilotu automatikoa sakatu. Arratsaldeko 3:04 gutxi, Isisen tenplua. Puzzlearen azken zatia. Bizkor, enaiz betikota, oraindik behintzat. Bai, badabil, garai ezina izango naiz. Akabo eskolak ematea edo ikaslan zistrinei nota jartzea. Zerraio! Bidaliko aldugu eskolara gure irakasletxoa. Hori ez da gozoa izan. Eta orain zer, Sarkofagoko kakalardoak atera eta banandu behar dituzue, ahalmena ezabatzeko. Konforme. Ales, erakutsi gimnasioan ikasitakoa. Bapo! Ez dut ulertzen. Eliotek distiratxu jarraitzen du? Banandu egin behar dituzu, Clover. Itxasgarriaz lotu ditu, ala zer! Neskak gogaikarriak zarete. Ilobiko zerbitzariok eragin anabasa eta ondamena, lotatik esna eta defenda zuen jauna. Ara, Sam, ez dakit zer den beldurgarriagoa. Errimak ala momiak? Momiak beldurgarriagoak? Etorri, Ales, atzera eragin behar diegu. Justu entzun nahi nuena esan duzu? Ezingo gara korapilotik irten. Hori da koska. Ze koska? Momi hauek korapilo sendoagoa behar dute. Guazen gora hemendik! Hori bai korapiloa. Zer? Kaixo adiskidea! Portatu zara. Aske zaude, laguna. Begira, Sam, Elioti esidoa. Ez izan presarik, jauna. Hori data, Sam.
lan bikaina andereñok. Ez dugu astirik, Jerry. Karitate dantzaldira joan behar dugu Mandiri eraztuna itzultzeko. Lehen esatekotan egon naiz. Inoiz ikusi dudan sasi errubirik finena da. Faltsua dela esan nahi duzu? Gaueko 8, Beverly Hillseko institutua. Ez dut ulertzen, ez diezu esan Mandiren eraztuna faltsua dela. Tira, ez zait jokaera eskuzabala iruditu. Arro gaudezutaz, Clover. Aizue, pontxonek itxura aparta dauka. Mandi! Faltsua da! Oker bat egon da. Mandi ez da urtengo gaztetxo eskuzabalena. Saria txapeldun ordearentzat da, Arnolentzat. Bere lizun eta onjo bilduma bitxia oparitu baitu. Zer? Ez da bidezkoa! Saria nire zatzela esan zenuen! Pozik, Clover? Txoratzen. Esateko. Arrazoi duzu, Sam. Baina zuzen jokatzea zeharo amorragarria da batzuetan. Kaixo, Mandi, Clover naiz. Gauza bat esateko deitu dizut. Clover! Ez dakit zergatik deitu didazun, baina mesedez, utzi libre nire telefonoa. Krisialdi betean nako, erastuna galdu dut! Itzel, orain nola egin behar diot oiu Mandiri? Gero egingo diozu, orain guazen. Hau lekulazgarria. Bai, lorrote dekoratzailea. Dracula? Arratsaldeon andereñok. Barka izutu bazaituztet. Maukatako bat galdu zait. Hemen egon behar du nonbait. Agian badugu laguntzerik. Bupeko espioiak gara, ni Sam naiz eta hauek Clover eta Lesta zuian, ez da? Ongi etorri Oxfordera. Jerrik esan dit, zuek lagunduko didazuela ISISen bigarren kakalardoa aurkitzen. ISISen bigarren kakalardoa? Irakaslea aurkitu nahi zenuela uste genuen? Bai horixe, baina zoritxarrez hori guztiz ezinezkoa izango da. Amonraren madarikazioa jauzi baitzen haren gainera. Amonraren madarikazioa? Azalduko diguzu zehatz mehatz nola desagertu zen? Ara, ez dakit ziur, neure ondoan zegoen eta bapatean ez zegoen. Ikusten? Madarikazioa egia da? Bai, egiazko iruzurra. Ongi erakutsi non ikusi zenuen azkeneko aldiz eta handik hasiko gara. Jakina, zuen baimenaz basamortura bidaiatzeko prestatzera noa, eta harren ez ukitu gela honetako ezer, gauza hauetako batzuk madarikatuta daude. Nora joan da? Nuela sinetxi nahi ez izateagatik. Kontua da, neu naizela institutuko eskuzabalena. Noski nire amarkilateko errubia emango dudala agintzeak ere lagundu dit apurtxo bat. Argi iturria ere jarri diozu? Distiratxua ez da? Zure eraztun purtzil hori beste nonbait erakutsi beharko duzu, Clover. Baita zera ere, bostaxola niri lehiaketa penagarri hori, eta zure eraztuna berdin. Ene, eraztuna zuten jarri zaizu. Inbidia zamorratzen zaude akaso? Ha? Dantzaldira arte, galtzaileok. Kendu! Aizu! Nik hartuko dut. Ez, neuk hartuko dut. Izan ere, neu naiz gure institutuko eskuzabalena. Eskuzabaltasunaren kontu hau ez da sekulakoan bukatuko. Begira, Mandiren eraztuna da. Aizue, txabola hori ez altzegoen zelaiaren bestaldean duela 5 minutu. Clover, zertan ari zara? Tira, probatzeagatik ez da ezer gertatuko. Aizue! Lentxeago, hartarazi behar zenigun, Ales! Oh, primeran, un egokian jauzi zarete andereñoak ulertzen? Jauzi. Bai, tamalez ulertu dugu, Jerry. Ez alda maitagarria, hain isila eta misteriotsua. Pertsona ikasi batek nola sinetx lezake madarikazioetan?
Bai, armairu zarrau irekitzeagatik ez beharren bat gertatuko delakoan, ala. Trapu zarbeltz batzuk, baina ez daude. Clover, hori ez da armairua. Eta hoiek ez dira trapua. Eguerdiko 12 gutxi, Egiptoko basamortua. Sentitzen dut saguzarrena, Clover, baina madarikazioak serioago hartzen ikasiko zenuen agian. Bai, madarikatuta nago, nola ez? Eta zenbat iraun ohi duten madarikazioek ian? Madarikazioaren arabera, batzuk egun bat soilik, beste batzuk betiko. Kakalardoa zergatik dago madarikatuta. Gaizkileen eskuetan ez jausteko. Ara, kakalardo biak Isisen tenpluan beren lekuan jartzen dituenak, beti-betiko bizitza eta ahalmena lortuko ditu. Hala, hortaz bigarren kakalardoak ez du esku okerretan erori behar inolaz ere. Bai, betiko bizitza eta almena, noski. Hortako. Lotu segurtasun uala, bidatik irteteragoaz. Hemen ezkutatu zen irakaslea. Sami, baduzu azalpenen bat, ez da? Jerriren liburuan dio, hilobi hauetako asko trampa ezkutuz beteta daudela. Ia, baina hemen ez dute zer ikuste. Ez dauka zentzurik. Non baitekon behar du aztarnaren bat edo zerbait. Ez gara leku egokian begiratzen ari. Oh, Clover! Bikar? Kontxo, film hau ikusi gabe neukan. Tira, ikusi duzu ba. Egundoko suspensea. Zinera etortzekotan, krispetak eta burkoak ekarriko genituen. Eta film hobeak. Hau ez da filma, neskak. Irudiok Benu tenplukoak dira, momien hilobikoak, eta irakasle hori benetan desagertu da, ala dio bere laguntzaile Ian Flemishek, basamortuan zebilen madarikazio bati buruz marmarka. Benetako madarikazioa? Badaukagu horren aurkako lantresnarik, Jerry? Ez larritu, Alex, madarikaziorik ez dago. Gu espioiak gara, egiteekin aritzen gara, ez gabiltza Santa Clausen bila. Bai, noski. Santa Claus desagertu da? Txantxetanen bilen. Ondo asko dakit Santa Claus seguru dagoela Europa iparraldean, bere egurrezko etxolan. Eta behin hori argitu ondoren, zatozte mesedez zuelan tresnak hartzera. Honako hauek eramango dituzue. Laser Espainietakoak, haize zirimola laka potoan, eta tresna berri bat, turbopala 2.0. Eta zera, liburu hau antzinako Egiptoko misterioz. Zezarra eta lakarra? Unibertsitatean erabili nuen. Hori bai txiste ona, Jerry. Etzen txistean. Hene, baratu. Goizeko 10:04, Oxfordeko Unibertsitatean. Reaktore subatomikoko aire presioak ez aldizue burrumba sortu belarrietan. Bide batez entzun, Clover, obeduzu mandiri deitu eraztunarena. Bere biziko espioia! Goizeko 3:00, Benu tenplua. Imagina nezakeena baino ere ederragoa da. Elio jauna! Momiak eta kakalardoak. Goizeko 9:13 gutxi, Beverly Hillseko institutua. Pinguinoak salbatzea, inoizko lanik latzena izan da. Itxura dotoreko egazti hoiek baldarrutxatira izan ere. Bai, eskerra kartikoko dendagune txikiura aurkitu dugun itzuleran bestela egitekoa bera ere utxean geratuko zitzaigun. Bai, horixe, bitxi dendatxo hartan erositako eraztunak denei erakusteko irrikatzen dago. Ara. Clover? Zer? Gaztetxo eskuzabal sarik eta galdu dugu. Baina karitate dantzaldirako garaiz iritsi gara. Zuek ere gauza bera pentsatzen, neskak? Eskolako ospetsuen aukeratzeko beste lehiaketa batean parte hartzea? Ez! Eraztun berria erakusteko aukera aparta daukadala. Superapainki dendara noa oraintxe. Ze
Norek nabarmentuko du ondoen eraztu nau. Gauza batzuk ez dira sekula aldatzen. Entzun ikasleok, aurtengo gaztetxo eskuzabal saria, Mandirentzat. Mandi gaztetxo eskuzabalena? Asteburu bat eman kanpoan eta mundua zeharo erotu da. Zu zara edo bakarra hemen, nik aize irabazeko